Nafarroako memoria historikoaren sostengu nagusietako bat, nagusiena dela ez esateagatik, senitartekoak beraiek izan dira. Izan ere, aukera izan duten lehen momentutik, jotake aritu dira memoria berreskuratzeko lanetan. Lehendabiziko momentuan, haien familiarren gorpuzkien bila joan ziren, eta aurrerago haien memoria mantentzeko lanetan aritu dira zutagar. Elkarte hauen historia aztertzeko, 4 pertsona izango ditugu gurekin, 4 elkarteren izenean. Joseba Zeolaza, 1926an fusilatutako senitartekoen elkartearen izenean, Maite Mangado, Sartagudako Alargunen Herria elkartearen izenean, Markel Posadas, Bideko Mintxingorria elkartearen izenean, eta azkenik Koldo Pla Txinpartaren izenean. Bueno, lehenengo eta behin, eman izkizugu eskerrak. Ezurren memoria egiten egon garen guztiok, harreman sarria izan dugu elkartekin. Elkarterik gabe ezin zen egin dugun bilduma hau, beste gauza batzuen artean, zuen eskutik etorri direlako kontaktuak, zuen etorri da edukia, dana etorri da zuen eskutik, eta orduan zor handi badu elkartekin. Beraz, ekipo guztiaren izenean eta Maikaren izenean, gure eskerrik zintzuenak eman dizkizu, honela hasi nahi genuen. Edozein kasutan hemen eskara bildu eskerrak emateko bakarrik, eta nahiko genuke ezagutu zuen sorrera zen nolakoa izan den, ezta? Historia landu dugu, historia urruna, baina ezagutu nahi dugu zuen historia. Nola hasi zineten memoria historikoaren alorrean. Joseba, nola izan zen Afnaren hasiera? Bueno, kontutan hartu behar dugu, 70. hamarkadetan ja aintzindariak egon zirela, senitartekoek desobilak eta prozesu interesgarri eta hunkigarri bat hasi zutela, gero Altafaia elkarteak sekulako auzolaneko lana egin zuela, liburu bat argitaratu egin zen, gero Txinparta hor bazegoen, 86tik, eta guk hasi ginen 2002an, azaroaren 2002an. Bi elkarteok bizkiak gara datan eta estatutuetan. Bi estatutuak berdinak dira, data berdina da eta prozeduran ere berdina izan zen. Guk Nafarroa osoan senitartekoak bildu egin genituen, eta handik asanbla batzuk egin genituen, Sartagudan eta Iruñean, eta hor nolabait ere aldarrikapenen gidoi bat edo aldarrikapenen zerrenda bat egin genuen, eta lehenengo momentuan ikusi egin genuen urgentziaskoa izan zela edo izango zela exhumazioen lanak, eta hortan buru belarri sartu ginen. Nik osatuko du pixka da Josebak esandakoa, gu izan ginen, bai senitartekoan elkartea eta Alargunen Herria elkartea, tresna parkea, hasiera batean zen eskultura bat, eta ondoren memoriaren parkea gauzatzeko. 2001an Oineza izan zen, Sartaguda eta Lodosako ikastoldek antolatu zuten Oineza, eta hor Oinez artearen barruan Ulibarrenak erakutsi zuen maketa bat, eskultura baten maketa. Oineza bukatuta ikastolako aita bati eskaini zion eskultura hori egitea tamaina handian Sartagudan. Eta horren arira hasi ginen elkartzen, lehen talde txiki bat, gero handitzen joan zen, eta hola sortu zen Alargunen Herria elkartea. Suposatzen dut parkea bere horretan ez zala helburu bat, ezta? Baizik eta gertatutakoa nolabait ez ahaztutzeko euskarri bat jartzea edo, ezta? Helburua da 36an ez zituzten desagertu zirenak eta errepresaldiatu zituztenen memoria berreskuratzea. Hori zen lerro nagusia gure lanarena. Eta horretarako parkea eraiki behar zen. Amapolaren kasuan? Amapolaren kasua ezberdina da. Egia esan, guk elkarten mundu honetan edo guk izango ginen berrienak, egia esan 2013 urtean hasi ginen bilera batzuk antolatzen Larragan, non bultzatuta ikusiz nola Nafarroako herri ezberdinetako elkarteak, naiz eta era lokalean mugitzen ziren memoriaren ekimenak eta bultzatuz, ikusi genuen
Lan hori guztia koordinatu beharra zehola. Osea, bai elkartena, bai titulu individualeko pertsonak, eta orduan horren inguruan bilera batzuk antolatzen hasi ginen, da urrengo urtean, 2014 urtean, ja intzan asanblada ofizial bat Iruñean, non ja helburu nagusia koordinatze hori gauzatzea zen, eta gainera justizia egia eta erreparazio erreal bat lortzea. Eta txinparta dugu azkena, nola sortzen da txinparta? Normalean konsideratu egiten dugu hasi ginela honetan parte hartzen 88an. Orduan ospatu egin zen Fuerteko Ihesaldiaren 50. urtemuga, eta horretan, txinparta zen existitzen, baina txinpartak kide gehienok hor geunden kontzejuekin, Berriozar eta Antsoaingo kontzejuak, Auzo elkartekin batera eta egin genuen hori. Benetan ideia sortu egin zen eskolatik, Antsoaingo eskolatik eta txinpartak kide den Mikel Otazuren gandik sortu zen ideia hori, ez? Bete behar da urtemuga hau eta zergatik ez dugu zerbait prestatzen, eta horren hasi zen presoekin kontaktuak hasi ziren, Jacintotxoaren bidez batez ere, eta 20 preso etorri ziren, ez, garai hartan. Holako, omenalditxo bat egin zen, Guardia Zibilak oraindik ez zigun utzi Fuerteraino ailegatzen, baina egin zen bazkari bat Antsoainen, eskolakoek egin zituzten olerkiak, abestiak, eta izan zen olakoa hasiera bat. Baina sartzen gara honetan, batez ere nik uste dut hor Ezkaba mendiaren itxalean gaudelako. Hor bizi gara, bizilaguna gara, eta hor gertatu zena ez ezaguna genuen erabatez, eta orduan hasi zen horlako jakin minarekin. Hasieran hori izan zen hasiera ofiziala, esan dezakegu, bigarren partea, hasten da, nik uste dut 2000 inguruan, 2000an osatu egiten dugu txinparta elkartea, elkarte gastronomiko kultural hori, eta horretan ja hasten gara txinparta bihurtu egiten da elkargune bat, hori egiten ditugu hitzaldiak, historialariek parte hartzen dute, horretan hainbat liburu argitaratu egiten dira eta aurkeztu egiten dira bertan, eta beti omenaldiaren aurretik osatu egiten ditugu beste ekitaldi batzuekin, 2000 inguruan. Eta 2005-2006 inguruan, orduan, hor dago bultzaka daundi bat gertatzen da. Eta gero ja, benetan sartu ginen, orain gero komentatuko dugun, orain dauzkagun gaurko lanetan, lan desberdinetan. Hola comarca, a tortura e a violación. Encher o fondo da ría, cos que foron e xa non son. Meteronos a culatazos nun camión militar e acabamos condenados no penal de San Simón. Aí dos poetas, era o reino da desolación. Conmutaronme a pena de morte por unha sentenza de por vida en prisión. Aqueles tempos terribles, iso era un mal menor. No forte de San Cristóbal, en Navarra fun cumprir unha increíble segunda parte de enfermidade e desesperación. Tan cerca a fronteira de Francia, tan longe os teus ollos, amor. Uns compañeiros no 38. Bakizu zer harritu gaituen, ikusten dugu mugimendu oso potentea 78an. 78an familiarrek bide bazterretara jotzen dute, beren familiarren gorpuzkien bila. Orokorra da Nafarroan, herri gehienetan dago esperientzia bat edo beste, baina gero elkarteak beranduagokoak dira, dago salto bat igual 10 urtekoa. Badirudi
inertzia horrek danak ez zuela ekarri antolaketa bat. Nola ulertu behar da hori? Eta erakunde publikoak askoz ere beranduago. Orduan, hori nik uste dut, askotan memoria historikoaren mugimendu aztertzen dugunean, mugimendu sozial klasiko baten izpideak agertzen dira, ez? Lehenengo, biktimak edo protagonistak elkartzen dira dinamika lokaletan, ez? Martzilan, Azkoienen, Lodosan, Sartagudan, eta bar, eta bar. Iniziatiba lokalak dira bakarrik ezurrak, memoriak eta baloreak agertzeko, lur azpitik agertzeko. Gero ja, elkarteak agertze dira, eta gero gizarte zibila eta elkarteak eta elkarteok eragindako aldaketa guzti hoiei nolait ere borobiltasuna emateko erakunde publikoak agertzen dira. Sartaguda da herririk fuertenetariko bat alor horretan, ezta? Errepresaliatu asko edukitzeaz aparte, hor ezagutu dugu jende oso implikatua, gainera implikatua urtetan. Baina hala ere, behar da parke bat nolabait hori konsolidatzeko, ezta? Parkeak hori ekarri du, konsolidazio prozesu hori erraztu du. Josebak esan duen bezala, nik uste dut eta zuk aipatu duzun bezala, 70ean Franco hil ondoren behar handia zegoen gureen bila joateko. Eta horre erraz sortu zen Nafarroako beste herritako senitartekoekin batera, Nafarroako eraildakoen senitartekoen elkartea. Behar hori atera genituen zurrak, gure herritara eraman genituen, eta behar hori asetu zen momentu horretan. Eta orduan, nik uste du gero horren erraz sortzea berriz Alargunen herri elkartea, edo senitartekoen elkartea 2001an, 2002an, zetorren dinamika horretatik. Beharra oraindikan hor genuen beste behar bat, baina behar bat gureak berriz gurera ekartzeko, eta ja, parkea da behin betiko ekarri dugu, eta hor dugu, ez dakit, lagundu zigula dinamika horrek 78koa, 79koa, gero Alargunen herri elkartea berriz horren erraz sortzeko. Segurazki beste gauza batzuen artean, lana ez delako bukatu, ezta? Zifratzen da zenbaki borobiletan 3.500 persona zeola errepresaliatua eta bide bazterretan botata, eta oraindikan ere faltako direla 1000 inguru berreskuratzeko, esan edut, ez dela bukatutako lan bat. Koldo, ikusi zaituztegu desobiraketetan, txintxo antxe, batzutan informazioa ematen, bestatutan dokumentazioa jasotzen, baina impresioa dugu denbora faktorea gure kontra egiten dula. Esan nahi dute, persona horiek lurperatutan non dauden jakin alizateko, informanteak izan daitezken horiek desagertzen ari direla, eta segurazki gero izango dela kasualitatearen ondorioa, ezta? Pues nonbait X arrazoiengatik palaba sartu dutela eta agertu direla eta barra. Esan dut, ez aldu iraungipen data desobiraketa lanen afera honek. A ber, egoera desberdina daude, gure kasuan murriztu egiten dugu gure lana San Cristobalera, baina murrizketa horrek eramaten gaitu Espainia osora. Claro, hortik pasatu direnak provintzia guztietakoak izan dira. Orduan, badaukagu bi motako informazioa hor jaso behar ditugunak, ez da, hemen erail zituztenen fosak eta bilatzea adibidez, ez? Eta lan horretan ibili gara eta nik uste du jarraitu beharko dugula horretan. Batez ere, sakamanaturi dauden fosenak, ez? Alba da, horiek berreskuratu behar dira, atera behar dira, eta barez. Baina gero badaukagu, baita hortik pasaziren preso guztien informazioa, bizitzak, zeintzu dira, zer egin zuten, ze bizi modu nondik pasa ziren lehenago, eta informazio horik hau ez dago hemen, edo parte bat dago hemen, baina artxiboak baita nahiko huts egiten dute, gure kasuan erregistro liburu bat galdu egin zen, beste asko gobernatiboak ziren horiek ez zituzten erregistratu, eta horretan egin behar da lana, baina ez bakarrik testigantza zuzenekin hemen bakarri, ez? Saiatu behar gara baita kontaktuan jartzen familia horiekin, provintzia ezberdinetan, eta barez. 7.000 pasa ziren inguruan.
3.000, 4.000 inguru genuen datuetan, Felix Sierra eta Iñaki Alforjak egindako lan horretan. Orain guk gehitu egin ditugu ja, ez dakit zenbat gehiago, 1.000 bat agian, baina 7.000 arte falta dira pila oraindik datuak. Hori bidatu behar da artxibotan batez ere. Orduan testigantza zuzena desagertu dira, baina oraindik ateratzen dira hainbat datu. Familiek ezagutzen ez dituzten datuak gainera, askotan, ez? Maite, aparteko kasua da Sartagudako horrekin konparatuz argi dago desberdintasunak nabariak direla. Esan liteke agian hori itxita dagoela hori. Ikusi zaituztegu azken aldi hontan sartagudatarrak hil zituzten lekuetan nolabaiteko harriak jartzen edo nolabait seinalatzen. Hortan ari zarete momentu honetan, osea, bilaketan baino gehiago seinalizazio lanetan? Bai, bilaketa aspaldi utzi eman genuen itzitzat. Gure ezurrak ekarri genituenean, ez ziren segurazki gure herriko jendearenak, baina itzitzat eman genuen. Aurten 40. urte hurrena denez, ezurrak ekarri genituenetik 40 urte pasatu direnez, erabaki genuen seinalizatzea Sartagudako 84ak ez zituzten lekuak. Martxoan hasi ginen Karkarreko hierrian, eta apirilan Lodosan eta Andosillako hilobia seinalizatu genuen plaka batekin. Eta orain gure helburua da Ollakarizketakoa seinalizatuta dago, Astuak elkarteak egin zuen zen duela zenbait urte, baina guk ere egin nahi dugu eta tramitearekin gaude udalarekin. Zaragozakoa, Sanjurjokoa ez dugu eginen iaz ofizialki egin zitzaien errekonozimendua. Eta gero Errioxakoa falta zaizkigu, Pradejon, Tudelia eta Ausejo eta hor arazoak izaten ari gara baimenak lortzeko, baina ari gara, espero dezagun lortzea eta egin alizatea. Ollakarizketa aipatu duzu, Ollakarizketak sorpresak eman ditzake? Asko. Zurrumurruek diote beste hilobi bat handia dagoela, eta agian koinzituko dugu biak batera batzu gehiago bilatzen eta gu seinalizatzen gurea. AFNA zertan ari da orain? Kontuan hartuta oraindikan AFNako bazkide diren batzuk ez dituztela topatu, segitzen duzue informazioa bilatzen horiek topatzeko, edo ireki dituzue lan lerro berriak? Bueno, gure sorreran batez ere 3 lan ildo nolabait ere definitu egin genituen, ez? Alde batetik memoriaren parkearen eraikuntza, hori ja lortu dugu. Bestetik memoria historikoaren lege bat izatea Nafarroan. Lan horretan aintzindari izan da Nafarroak ere. Lehenbiziko erkidegoa izan da estatu mailan memoria historikoaren lege bat izatea eta 2013an aprobatu izan zen. Eta bestetik, desobilaketak egitea. Zuk esan duzun bezala, hor memoria historikoan gaudenok ere hausnarketa bat egin behar dugu, zeren badaude lan ildo batzuk ja agortzen ari direla, adibidez desobilaketakoak, ez? Guk orain zertan ari gara, institutuetara jotzen ari gara, gazteoi gure hausnarketak eta gure aldarriak eta gure esperientziak nolabait ere esplikatzeko. Ari gara ere beste dokumental bat egiten, ari gara gauza guzti horiek nolabait ere antolatzen, baina batez ere etorkizunean gaude, ez? Ja, nik uste dut memoria historikoaren hildo batzuk agortzen ari dira eta hurrengo belaunaldietara nik uste dut begiratu egin behar dugu eta horretan ari gara. Bueno, Markel, mira, apuntatu da lan hildo interesgarri bezala, hezkuntza sistemara salto egitea, ezta? Belaunaldi berriek ezagutu dezaten zer gertatu zen. Zuek nola ikusten duzu zuen erakunditik hori? Ze aukerak ditugu hori gertatzeko? Zer beharko genuke? Ze baliabide? Bueno, nire ustez, gaur egungo gazteak ja badaukate informazioa oroimen historikoaren inguruan, nahiz eta egia esan, ez den oso ikuspegi nahiko simplifikatua da.
zen eta institutoan edo jorratutako gai bat da, demagun historia klasean emandako gai bat da, eta beraiek ikasten dute, eta orokorrean askorentzat hor gelditzen da ikasitakoa. Eta egia, horrexegatik esan nahi dut, informazioa badaukate, gaur egun edozein gazteari galdetu aldiozu, Ezkaban ze gertatu zen, edo errepresioaren mota nagusia fusilamenduak edo izan direla, baina bai egia esan ez dira informazioa hortan sakontzen. Botako da, bai. Gai honetan, hasi ginen duela urte nahiko ez gaztekin, hor daukagu, txinparta gaztea, izeneko taldea duela urte askoia sortuta, omenaldietan parte hartzen dutena, eta bar. Baina orokorrean nik esango nuke gobernu honen utxunerik handiena hor dagoela, irakaskuntzan. Eta legeak aginduta, behartuta gaude kurrikuluma egiten. Hortun zuk egia da, instituto batzuetan eta orain ezagutzen dituztela gaiak eta bar, baina batzuetan, bakarrik, besteetan, hori orokortu behar da. Eta orokortu behar da horren bidez, kurrikulumaren bidez, alde batetik. Dena denik, etorkizuna begira, nik esango nuke, hor ezinbestekoak direla irakasleen lana institutoetan, irakaskuntzan, kurrikuluma eta bar, baina baita taldeen eta zenideen lana ere. Eta hor izan behar dela elkartruke bat. Nik uste dut taldeak, memoria taldeak eta zenideak sartu behar direla ikastetxetan, eta ikastetxeak atera behar direla ikastetxetik memoria guneetara. Gero badaude beste bide desberdin, ere ez, nik, fuerten egiten ditugun bizitak, azken adibidez aurten, egindako 20 bizitatik edo erdia gutxienez izan dira gazteekin. Bai, hori aprobetxatu behar dugu baita, memoria gune horiek hurbiltzeko. Baina agian ez da nahiko ere, ez, elkar kolaborazio, elkar lan hori gertatu behar da. Eta nik adibidez ez dakit, jarriko nuke adibide bat Ansoainen gertatzen dena. Eskola publiko bakarra daukagu, eskola publiko horretan landu egiten da gaia, tresna badaude, baliabideak jarri dituzte, lan metodologikoa eta materialak eta badaude, eta edo nola ziurtatu egiten dugu hortik pasatzen den ikasle guztiek gai hori ukituko dutela. Baina badago ez zerbait. Txinpartarekin kontaktuan egon dira beti, baita eskolan. Eta fuertean egiten diren bizitak, eta beste jarduera batzuk, eta erakusketa, Nafarroko erakusketa adibidez eraman genuenean, 18 bizitak gidatu genuen Ansoainen hori, beste herrietan ez da gertatu. Badago beste harreman bat memoria taldearekin. Eta badago beste bat, lortu egin dugu baita udalan aho batez aprobatzea, onartzea, planteatu egiten diren memoria inguruko planteamendu guztiak, mozio guztiak, baina UPN-etik bilduraino, ez? Sortu egin daia olako joera bat, ez, Ansoainen. Orduan, dena batera hartuta bai ziurtatu egiten dugula gune horretan, ez? 10.000 biztanle gara horretan, eta bueno, hor, edo nola, gauza guztien artean osatu edo bete egiten da helburu hori, ez? Olako zerbait orokorrago ikusi beharko genuke baita Nafarroan ikusten dut, olako proiektu zabalagoak. Bai, hor igual Ansoainen gertate da koinzidentzia bat, ez da? Dugu eskola fuerte bat, dugu txinparta talde fuerte bat, eta dugu Ezkaba elemento, memoria historikoekin relazionatuta dagoen elemento potente bat. Sartagudan ere egon daiteke parkea, eskola eta talde importante bat. Baina nola orokortzen da hori Nafarroan? Nik uste dut kurrikulumetan sartzea zinbestekoa dela. Gero ere, Koldok esan duena, elkarlana, elkarteak, testigantza zuzenak gelditzen dienak eta eskoleen artean. Baina kurrikulumetan ez bada sartzen, irakasleen borontatearen arabera izanen da memoria jasotzea edo ez jasotzea. Eta hori guri gertatzen zaigu Sartagudan, ditugun bizita gehienak dira Iruñeko eskoletatik. Eta Erriberako eskoletatik gertatu izana gertatuta ez dago modurik. Lodosako institutora
duela zenbat urte hurbildu ginen eta ezen modurik izan bisita bat egiteko. Gaur egun bai, irakaslea aldekoa delako. Hori izan behar da kurrikulumetan sartuta, unidade didaktikoak garatzea, erakargarriak, material pila dugu, eta elkarlana denon artean. Bai, Jose, hori da beste gauza bat harritu gaituena, ezta? Lan honi ekin genionean, neurrondi batez ez genuen ezagutzen egin den guztia. Dago liburugintza zabala. Dokumental alorrean ere, badaude lan txukunak eta ongi egindakoak. Artikuluak, ekitaldiak egiten dira, baina somatu dugu haustura bat materiale horien sortzea eta haien divulgazioaren artean. Hor, zerbaitek egiten du huts. Egiten dana ez da egoki edatzen. Iritzi hortakoa zara? Kasu batzuetan bai, beste batzuetan ez. Adibidez, 2007tik aurrera, Gaztelu Gibelean egiten dugun omenaldia sekulako arrakasta dauka. Hasi genuenean, ez genuen horrelako arrakastarik espero eta jendetza ikaragarri joaten da, ez? Memoriaren parkea sortu zenean, inaugurazio ekitaldian, ia 7.000 pertsona gerturatu ziren inaugurazio ekitaldira, ez? Hori sekulako sostengua izatea da. Memoriaren parkearekin jarraituz, 80 udalek, Nafarroan, 80 udalek jarri zuten, eman zuten diru laguntza, Nafarroako gobernua bitan eman zuen diru laguntza, eta Espainiako gobernuak ere eman zuen laguntza, ez? Hor, sekulako erakundei begira, gizarteari begira, sekulako sostengua izan du memoria historikoa, ez? Egia da, berbada, falta izan duguna da, gure arteko auzolana edo elkarteko lana indartzea, ez? Gure guztion elkarteak ñabardura direla edo gure arteko eztabaida direla eta baina guztiok egin dugu lan itzela, lan interesgarria, ez? Bakoitzak bere eremuan, bakoitzak bere momentuan, nahi izan da, baina nik uste dut elkarte guztiek egin dugula, guztiok egin dugula lan polita eta lan ederra, ez? Nik uste hori azpimarratu egin behar dugula. Lan hau egiten egon garenean ikusi ditugunak eta pixka bat harritu gaituztenak edo zer pentsatu eman digutenak, nahi ditugu konpartitu zuekin, ezta? Bat, bereziki harritu gaituna da beldurraren presentzia. Oraindik badagoela, oraindik familiar batzuk uko egiten diotela elkarrizketa bat egiteari, izate baterako, argudiatuz, seme alabak dituztela edo bilobak, horiek lanak dituztela, eta agian ondorioak egon daitezkela. Osea, somatu dugu, nabarmenean, hori existitzen dela oraindik. Hori familiarrak biltzen dituzuen elkartetan, nola bizitzen da hori? Ni uste dut, hori gertatzen da batez ere minaren transmisioa geratu egin nahi dutelako. Ez diktaduraren buelta somatzen dutelako. Nik uste dut, nik askotan hitz egin dut beraiekin gai honi buruz, eta askotan zaten dizuete, nik sentitutakoak, nik jasandakoak ez dut nire hilobei transmititu nahi. Horregatik, lehenengo joera da defensiba jartzea edo isiltasuna. Eta nik horretan ere, nik uste dut gazteagoak garenok sekulako ardura daukagu. Isiltasuna beti
txarra delako. Isiltasuna beti irtenbide kaskarra delako. Maite, hori ez da Sartagudako kasua. Sartagudan ez da hori gertatu. Sartagudan somatu du igual beste fenomeno bat. Nolabaiteko nekea askotan kontatu dutelako eta kontatzeak ez duelako eragin efektiborik eduki. Ez dakit, ados bat natorren zurekin. Justo asteburu hontan Lurra Azpian erakusketa ikusten eginela, adineko emakume batekin, aita zioten emakume batekin, zuen programetan askotan atera dana, eta ezin izan nun ikusi erakusketa denbora osoa hizketan ari zitzaidalako. Kontatzen, nekatuta ez egoen, zaharra da, baina nekatuta ez egoen. Eta orokorrean hori esaten dugu, gogoz daude, Sartagudanik ez dut inoiz beldurra sumatu, salbuespenak salbuespen, jendeak badu gogoa hitz egiteko, nik nekatuta ez du sumatzen, batez ere seme-alabak. Beti daude prest hitz egiteko, inongo beldurri gabe, batzutan gauza batzui buruz ez da hitz egin, baina elkar bizitzagatik, herri txikietan, familiak nahastu dira, kuadrillan gaude bi aldekoak, eta ez nahazteagatik. Eta batzutan ere errespetuagatik emakumeen gaiarekin. Baina beldurra eta nekea nik ez du sumatzen. Ados. Markel, bizi ahal izan dugu, hau grabatzen genuen bitartean, bere hasiera beretik, erasotu egiten zirela maiz jartzen ziren oroitarriak, ezta? Batzutan pintatu, beste batzutan hautsi. Zer eragindu horrek senitartekoengan eta zer eragindu horrek memoriaren alde lanean ari zareten guztiongan? Bueno, senitartekoen aldetik nire ustez hoi erasotzat hartu dezaketela, zen errepresaliatutako senideen memoria edo mantentzen duen simboloa edo oroitarria da. Eta gero beste aldetik, elkarteen aldetik guk ohituta gaude, holako erasoak ikusteko eta pairatzeko, eta orduan guk egiten duguna da salatu, mobilizatu eta berriro ere arlo sozial guztiak mobilizatzen saiatuz, hori salatzeko eta erantzun bat emateko. Eta orain oroitarri horiek nolabaiteko babesa jasotzen nahi dute Nafarroko gobernuak sortutako memorialekuen inguruko legeari esker. Hori ere esan nahi du aurrerako pausuak ematen ari ditugula. Koldo, zure perspektibatik erasoak areagotzen ari dira edo izan da konstante bat urte hauetan guztietan? Nahiko konstante, guk egin monolitoa ospetsu hori egin genuen 88an, handikona. Handikona erasotu dute, 5, 6, 7 aldiz, ez dakit zenbatez. 2009an izan zen azkena, hor suntxitu egin zuten erabat, eta pasaziren mehatxu pertsonalak egitera, garai hartan. Hiltzeko mehatxuak eta egin zituzten falangista ziren, gainera sinatu egiten zuten, eta barez. Epaiketa bat izan zen horretan, baina zigorra gartzelan ez ziren sartu. Urte terdi eta 2 urte, 3. Baziren askoz gehiago. Orduan horrek baita, zerbait esan edo, esan nahi dut, asuntoa ez da erasotu egiten dutela, asuntoa da eta ez dugula salatzen, salatu egiten dugu baita. Talde guztiek holakoak salatu egiten ditugu, baina horren aurrean gero dauden erantzunak, jarraipena eta ez da inolaz ere nahikoa izan, zentsurretan. Guk adibidez, monolitoarekin izan dugu beste esperientzia bat azken une honetan. Pentsatu genuen berritu behar genituela eta bururatu ez zitzaigun inplikatzea San Cristobalen parte daukaten udal guztiak, Ezkabarte, Berrioplano, Berriotzar eta Antsoain. Orduan, lauren artean lortu egin genuen berregitea, sendoago egin dugu, orain burdinezkoa da, egia da, baina 4 udal horiek konprometitu egin dira mantenimenduan erasotu egiten badute baita garbitzen eta bar. Baina kuriosoa da,
jarri genuenetik, inolako ez da marra bat ere ez dut egin horretan, orduan. Ez dakigu, baina dena den, nik uste dut etorkizuna begira oso interesgarria izan dela, hori aprobetxatzea implikazio hau orokorra izateko inguruan. Maite, batzuk erasotzen dituzte, baina beste batzuk ez dituzte kentzen. Ze nola bizitzen duzue Iruñako erorien monumentuaren historia hori? Elkarte bezala ez daukagu jarrera bat, ez dugu erabaki, eztabaidatu eta ez gara posizionatu. Denetarik dago elkartearen barruan, badago jendea botatzearen aldekoa dana, badago jendea horren argi ez duguna, nik neu adibidez. Eta nik pentsatzen duduna, edozein modutan egiten dela, eztabaida publiko egon behar dela, eta memoria elkarteen iritzia kontuan hartu behar dela. Eta edozein gauza egiten dela, botatzen dela edo ez dela botatzen, eta beste esan nahi bat ematen zaiola, memoria, zer gertatu zen eta zergaiti gertatu zen argi gelditu behar dela. Zer iritzi duzue? Ni Maite bezala, elkarte barruan ez dugu iritzirik hartu, zen iritzi multzoa denetarik daukagu, baina egia da, hiritartasuna inplikatu behar dela eta hori prozesu demokratiko baten bidez eraman behar dela identitate kolektibo bat sortzeko horren inguruan. Ne ustez hori ezinbestekoa da erorien monumentuaren inguruko prozesua burutzeko. Oso evidentea da monumentu hori zer den, ez da zer... Ez dakit debate askorik dagoen horrekin. Harritzen nau pixka bat. Gure taldean ez. Gure taldean ez dago zalantzarik horretan. Aho batez esaten dugu txinpartan, bota behar dela. Gure ustez, biktimen memoria gordetu egiten dituzten errepresio guneak eta bare da, agian merezi duela gordetzea. Adibidez, Iruñako gartzela. Gauez eta bizatu gabe botaz dutena. Eta gainera erabilgarria zen. Baina honek ez du ezer gordetzen, biktimen gutxienez biktimen memoria ez, bakarrik hiltzaileena, horren ohorean egin zen, eta horrela zutik dagoen bitartean jarraituko du izaten guretzat, eta argi eta garbi bota behar da. Eta ausartu behar gara botatzen. Eta etorkizunera pasatu behar dugun mensajea, horretan mezua izan behar da, hori gai izan ginen hau botatzen. Gure ustez, hori argi eta garbi. Guk ere oso argi daukagu, bota egin behar da. Hor nik uste dut matizak eta nabardurak jasangaitzak dira. Nik ez nago Auschwitz botatzearen aldekoa. Hor bai represio gune bat dagolako, hor bai testigantza bat dagolako, eta hor bai errelatoa osatzeko lekua proposa bat dagolako. Ez nago bat ere adoz eskaba gotorlekua botatzearen alde. Hor bai atxiloketa gune bat izan zelako, errepresioaren gune izan zelako. Baina erorien monumentua ez dauka inongo garrantzirik, ez arkitektonikoki, begiratuz, ez historikoki. Beraz, zein da hor mantentzeko argudioa? Ez dago. Frankismoak egindako edo paratutako simboloak kentzeko eztabaida bat egin behar dugu, kontsulta bat egin behar dugu, memoria historikoa legean sartu egin genuen. Eztabaidarik gabe. Lodozan gurutze gorrian zegoen laureada bat, kendu zen eztabaidarik gabe, zegatik kasu honetan eztabaida agertzen da atera bide bezala. Bakoitza bere iritziaren jabe da, eta hor ez dago. Eskatu nahi dizuet balorazio bat gure lanarena. Guk hau egin genuenean, ezurren memoria planteatu genuenean,
Beste gauza batzuen artean ez bakarrik telebistan emititzeko, baizik eta komentatu dugun bezala divulgaziorako eta eskoletan erabiltzeko eta bar, tresna bezala ikusten genuen. Lana ja publikoa da, ezagutzen duzue, eta nahi dugu zuen balorazio. Horrekin bukatu nahiko genuke, Ronda Azkar bat, nola ikusi duzue Hamaika Telebistak egindako lana? Bueno, nik uste dut, memoria historikoan dauden ingrediente guztiak ongi gehitu egin dituzuela, ez? Izan dira sentikorrak izan diren saioak. Nik uste dut hori gauza oso garrantzitsua dela, ez? Familiarren emozio horiek, historiagileen hausnarketa, gure hausnarketa, bitxikeriak edo adibide asko kontatzea. Bueno, nik uste dut, lehen esan dugun bezala hurrengo belaunaldietara jotzeko, zuen lana oso garrantzitsua izan dela. Niretzat lan itzela egiten ari zarete, errepresioaren arlo guztiak, memoria historikoaren, Josebak esan duen bezala, osagai guztiak, protagonistei hitza eman diezue, erabiltzeko unitate didaktikoak iruditzen zait izugarria, gainera ez da liburu bat, asko errazagoa sartzen da, besterik gabe eskerrak ematea besterik ez zait falta. Ni ere Maiteren ikuspuntuarekin bat egiten dut, divulgazio lanean institutoetan eta zabaltzeko tresna oso baliagarria izan daiteke. Eta baita ere, zuen dokumental sorta honekin izan dezakeguna da, kontakizun orokor horren nolabaiteko perspektiba bat edo nolabaiteko lehenengo ñabardura bat edo lehenengo sakonketa bat edo. Koldo? Bai, nik uste derrigorrezkoa dela, ez? Hor badago, karo, zuek badaukazue memoria helburuak batera hor baita euskararen erabileraren beste helburu batzu. Oso garrantzitsua, baina horre baita murriztu egiten du baita, ez? Noraino edo nortzuen gana ailegatzen denera. Nik beharrezkoa ikusiko nuke baita olako beste zerbait baita gazteleraz. Baita gazteleraz egin beharko zela. Baina programak nik uste du, olako abaniko zabala aurkeztu egin dute, jende askok parte hartu du horretan, lanean ari direnak, zenideak, implikatuak, espazioak ikusi, oso importantea da hori. Claro, irudiek ematen dutena baita, espazioak ikusi egin dira, eta nik uste du oso, ez dakit, txalo egiteko modukoa, bai, benetan. Ongi, mila esker, beraz eskerrak elkarri. Honekin bukatu dugu mai ingurua, espero eta nahi dut, ongi eta gustura egon izana gurekin, eta segurazki aurrerago besteren batean topo egingo dugu.